Kaixo Agurtzane, Kaixo. Fraisoro laborategiko zuzendaria zara zu, ezta? Bai. Hor Sagastian, Sagarronden ospitale deitu diot toki honi, ezakite zuzena den edo. Bueno, izan liteke, ezta? Bai, ze hemen Sagastian arazoak ikusten dituztenean, bueno, pues honea ekatzen dizkigute laginak, diagnosi bat egiteko behintzat. Zehazki non gaude, zer da toki hau? Ba, orokorrean Fraisoro laborategia da, eta zehazki hau landare osasuneko laborategia da. Hostoak ekarri ditzazkete, sagarrak ekartzen dituzte, lurrak ekarri daiteke, bueno, pues teknikariak, kasuntan Aitorrek esate baterako, ikusten duna. Aitorrek esan berri du Sagastian aldaketa klimatikoa arazo iturri dela, ezta? Zer ikusten duzu hemen zuek? Gaitzak ugaritzen ari direla, gaitz berriak agertzen ari direla, zein da zuen diagnosia? Ba hemen, bueno, badaude patogeno batzuk berezkoak dirana, pues hemengo klimarengatik, temperaturaz eta sonagatik, baina bai ikusten ari gera, ba litekena da globalizazioagatik patogeno berriak etortzen ari dirala. Ba igual lehen onddoak, intsektuak, genduzkan gure lagin bezala edo diagnostikatzeko eta orain gehiago birusak etortzen dauzkagu.